Kaixo elkartu garen oi, hain areto apainean, Lurdes gogoa daukagu, zure ahots bikainean, ze indar zure begitan. Ze su ezker bekainean, irauten jakin zenuen, ordu koltza labainean, zinen izarra naiz eta disolbatu orainean, naizta ilargi azpia, zen eraman min gainean. Naizta ilargi azpia, zen eraman min gainean. Guk gogoratzen zaitugu, eguzkiaren gainean. Sormen putzu esmeralda, magia hautsezko izaki, zu joan zinenta horrek, egin gintuen bizati, baina gugan segiduzu. Gaur hemen zauden nork daki, aurrera egin baitzenuen, erabakiz, erabaki. Hor da Mariasun landa, topatu dut infraganti, aitortza egingo dio, atera bi musu zapi. Aitortza egingo dio, atera bi musu zapi. Erreferente ausart batek, erreferente ausart bati. Arratsaldeon lagun guztiok. Ez pentsa galdetu behar izan detela, nola zuzendu, esan diate, zu nahi duzun bezala lagun guztiok. Lourdes Iriondoren gorespen xume hau, Virginia Woolf idazle ezagunaren hitzekin hasi nahiko nuke. Gela bat norberarena saio ezagunekoa. Non idazleak emakume sortzaile edo idazleari aholku batzuk ematen baitizkio. Ez dago presarik, ez dago distirago premiarik, ez da norbera ez den inor izan beharrik ere. Saio horretan, besteak beste, narratzaileak bizitzari, heriotzari eta benekotasunari buruz hausnartzen du eta adierazten du ez dela beharrezkoa arrapaladan ibiltzea edo distirarik bilatzea, baizik eta norbera izatea besterik ez. Ez da gutxi. Nire iritziz, esaldi horrek ziaro ongi islatzen du Lourdes Iriondoren ibilbidea. Ez zuen sekula arrakastaren erreza bilatu, ez da izarraren distira hutsala ere. Bere bidea barrutik eraikitakoa izan zen, koherentziatik, konbikziotik eta hizkuntzarekiko konpromiso sakonetik. Gaztetan, ibilbide liriko klasikoa eten behar izan zuenean ere,
Ezen beste nor izaten saiatu. Euskerazko kantagintzan aurkitu zuen bere ahotsa, eta hortik aurrera beti izan zen bere-berea, presari gabe moduri zintzuenean. Oholtzan egetandik kanpo, sortzaile eta izitzaile gisa, norbera izate horrek eman zion, indarra eta egia bere lan guztiari. Egia esaten badizuet, Lourdes Iriondo ezagutu nuenean, barregurea ematen dit. Oroitzapenak agertzen zaizkit aspaldiko filme zahar bat ikusten egongo banitz bezala. Eta nire burua ikusten de Don Bosco izeneko ikastetxe horretan, gaztetxo ginela, gaztetxo bulioso batzuk, antxe eszenatokian agertzen zaigula neska bat, liraina, hileruzeakin, gitarra batekin, kantatzen Flor Silvestre Campesina. Eta gu orduan, pixka parrein genuen, zen gu geunden orduan, ye musikarekin, los brincos, eta duo dinamiko torren inguruan. Baina ara nun, handik gutxira, aire berriak sartu zitzaikun bizitzaren eszenatokian. Ez doka mairu, orduaina beste gauza bat izan zen. Trupura, berritasun usainez, gure aurrean agertu eta esnarazi egin gintuen. Hoien artean, Lourdes bera, garai hartako publikoarentzako izar, dizdiratsu eta berritzaile bihurtuta. Lourdes Iriondo Donostian jaio, Urnietara joan zen bizitzea berehala, eta zendu zen duela 20 urte. Gaztetatik musikaren munduan trebatu izanik, ahots lirikoa geratu zuen, baina osasun arazoek bide klasiko hori eten zioten. Hala ere, hori esen amaiera bat izan. Norabide aldaketa baten hasiera baizik. Euskerazko kantagintza bihurtu zen bere espazioa, eta espazio horretan aurkitu zuen bere egiazko adierazteko modua. 1974an, Andoainen eskaini zuen euskerazko lehen emanaldia. Eta 1975an, Loiolako herri irratian grabatutako kantu haiek bihurtu zuten Euskal Herri osoan ezagun. Jose Mari Kero kontatuko digun bezala. Emakume eskaolduna bakarlari baten irudia, gitarra batekin, garai hartan oso arraroa zen. Baina Lourdesek naturaltasunez eta irmotasunez ekarri zion euskal publikoari estetika eta hots berri bat. Ez doka mairu mugimenduaren sorreran eta garapenean funtsezkoa izan zen Lourdes. Oholtza gaineko presentziaz gain, taldearen eguneroko antolaketa eta dinamikan ere ekarpen handia egin zuen. Agenda, jaialdien kudeaketa, komunikazioa, idazkaritza, mugimenduaren motoriziletako bat izan zen, eta bere ikuspegiak argi adierazten zuen abestiaren balioa. Abestia herriari berarazoez hitz egiteko modu bat zen. Lourdesen interpretazioetan xamortasuna eta irmotasuna batzen ziren, eta bera hotsak belaunaldi oso baten kontzientzia berritu zuen. 1970ko hamarkadaren amaieratik, 1970ko hamarkadaren hasieran arte, herriz herri egin zituen 100 jaialdi, eta garai hartako euskal kulturaren izar handienetako bat bihurtu zen. Bere nortasun berezia zen, goxotasuna eta irmotasuna batzen zituen. Ezen inor, bilatu gabeko diziraren bila ibili. Ez zuen nostalgia idealizatuaren atzetik bizi nahi izan. Bere ibilbideko erabakiak argi eta garbi hartzen zituen, eta tinko eusten zien hartzen zituen bidei. Agertokietan distiratsu agertzen zen, baina egunerokoan ere sortzaile fina eta ezitzaile aparta. Baina, 1978an, agertokietatik jetxi behar izan zuen. Hala ere, bere sorkuntza eta konpromisoa ez ziren amaitu. Eta orduan, ni behintzat hemen, rebendikatuko nuke Lourdes Iriondo
Euskal Haur Literaturan parte hartu eta eman zuen emaitza. Antzerz lanak asmatzen, lan egiten umetxoekin, eta batez ere bere liburuak erabiliak izan zirena 1975 ni hasi nintzenean ikastola erdi klandestino horietan, hor zeuden Lourdes Iliondoren liburuak. Eta hori ere rebendikatu, nahiko nuke. Martin Arotza, Jaundi Abrua, Sendagile Maltzurra, eta Buruntza Azpian. Horregatik gaur Lourdes Iliondo gogoratzea, ez da iraganeko irudi bat berreskuratzea soilik. Gure hizkuntzaren eta gure kulturaren berreskurapean ezinbesteko zutabe izan zen emakume bati aitortza egitea da. Bere kantuetan, bere antzezlanetan, bere narraziotan, eta bere bizitzeko modu koherentean bizirik jarraitzen du. Eta haren izarren antzera, bidea argitzen segitzen du oraindik ere. Eta honekin lotuta, nunbait, badago tartetxo bat, antzezlanak buruntzaren azpian representatzen duena eta bizita egingo diguna. Ederki, denak sorginduta zaudete. Orain betirako neureak zarete. Orain ezingo duen mendik beste inork agindu. Bukatu da den hankazgorako lurraldea. Orain ni bakarrik naiz hemen agintari! Haide agru, haide agru, haide agru! Orain nire erreinu berriko sari eta karguak banatuko ditut. Juana Gorri! Nirekin ongi portatzearen eta denetan jatorren aizelako. Nire erreinu ontako alkate izendatzen haut. Hona hemen Deabruaren ardo bodegetako giltza. Alkate izan ez gero, mozkortzeko, zurrut egiteko, edo nahi dekan arraioetarako askatasuna ematen diat. Eta alkate hon batek, senyora hon bat behar duen ez gero, Meltxora Anderea, alkaldesa izendatuko dugu. Biba alkate eta alkatesa berria! Biba! Biba! Eta, hemendik aurrera, Serafina zuren eskame izango ez denez gero, etxeko Andre berri bat emango dizut. Andre Sorgina, hemendik aurrera Meltxora alkaldesaren etxeko Andrea izango zara. Guazen, guazen! Baze ondo Deabru. Eta Serafina, zerora egingo zaitut, baina hain bakarrik ez geratzeko, laguntxo bat emango dizut. Samson, hemendik aurrera, Serafina, gau eta egun defendatu beharko duzu. Zu, arrastoa. Liburutegiko zuzendaria izango zara. Baina, ejertzitorik ez duzunez gero. Nire agintapean, ejertzito berri bat jarriko dut. Mamuak, hemendik aurrera,
arrasto ospetsuaren ejertzito berrikoak izango zarete. Firmes! Guazen! Eta Gasteizi jauna, obispo izendatzen zaitut. Umeak! Eta orain zure txanda, Margarita madarikatua. Itxaron, eta aurrak, zer egin behar duzu beraiekin? Ilargia gordetzera doa, Margarita. Denbora gutxi geratzen zaie. Askatu egin behar dituzu, mesedez de Andrea. Zergatik askatu nahi dituzu aurroriek? Aurrak direlako, beraik izute zer txarragin. Naiz aurrizan askotan gaiztoak dira. Ez dira zuk uste bezainonak. Askatu egin behar dituzu, eta nik beraiekin alde egin nahi dut. Zergatik urrunde nahi duzu gure gandik? Kanpoan dena polita dela diote. Txoriak, kilkerrak eta loreak omen daude. Gurekin gelditzen bazara, urrezko erazunak eta kollareak izango dituzu. Kanpoan jendea zoriontsu bizi omen da. Gurekin gelditzen bazara, munduko gauzetaz eta gertakizunetaz agintea izango duzu. Kanpoan eguzkiak argi egiten du. Ha, eta zer uste duzu? Kanpoan bi eguzki urdin aurkituko dituzula? Txerriak txerritokietan egingo dute. Kanpoan jendea zoriontsu bizi da. Beno, hori nahi baduzu joan zaitez. Umeak ere ez ditute zertarako behar. Baina hemendik urte batzuetara ikusiko dugu. Guazen, Bizkor! Itxoen! Zergatik ez zatoz gurekin? Beldur ematen dit. Baina zer idiozu beldur? Ba, hemendik atera eta hiltzeak. Zulo honetan denborarik ez dago. Eunido 1000 urterekin berdin-berdin bizi liteke. Baina leizentatik atera ezkero denborak bere lana nigan kolpetik egin lezake. Orduan, bapatean zartu eta hil egingo nintzateke. Hemen bizitzea gauza tristea da. Hau leizeion bat besterik ez baita. Baina azkenean bizirik gaude. Eta bizirik dagoenak bizitzaren gauza onak sentilitzake. Ez dutin nahi. Guazen, Mari Carmen, guazen azkar kanpora. Bai, guazen. Itxaron! Eman hau Ainarari, bera jakingo du zer egin. Bale. Guazen. Ederki, Margarita. Hemen baki bat eta orden bat izango dituzu. Zer gehiago nahi zenezake. Eta orain, deabruaren erreinu berria ospatzeko festa bat egingo dugu. Guazen! Zainara zara? Kaixo, bai. Hau emateko esan dirate, tori. Ba, eskerrik asko, neska. Guaz. Agur.
gure aurko nendotea, karako lutsen betea, agian bai, agian ez, txoriak mokuan ez errez, agian bai, agian ez, txoriak mokuan ez errez. La rosazkoa usaina, iratiko urakarraina, agian ez, agian bai, gure aurko honek titia nahi, agian ez, agian bai, gure aurko honek titia nahi. Lua txuntxurrun berde, lua masusta, aita guria gazte izen da, ama manduan hartuta. Gure aita gazte izen da, ama manduan hartuta, aita guriak diru asko du, ama bidian salduta. Isilik daude harriak, isilik udazken guzia, isilik karrasirik latzenak, isilik arranogoitarra eta zezenaren marrua. Lehen paradisuko zelai zabal haietan, kantari zebiltzen libertatearen semeak, polboraz koloreak eskuetan eta buruan, fantasia mugarik gabea. Baina, otsoak pasa zirenean, gero pasa ziren azeri eta zakur amorratuak. Paradisu desiatu hartako zelaietan, simeldu ziren loreak eta legortu belargozoak. Belargozoen zuztar, usain eta landareak. Otsoak pasa zirenean, gero pasa ziren azeri eta zakur amorratuak. Paradisu desiatu hartako zelaietan, simeldu ziren loreak eta legortu belargozoak. Belargozoen zuztar, usain eta landareak. Isilik daude harriak. Isilik etxe, haizea eta kaleak. Isilik daude berriro gauza guztiak udazkenean. Lourdesek lehengo opera ikasten ibili izan. Gero gaixotu zan, gaixoaldi hortan aita gitarra erregalatu zion, eta horraz izan kantatzen. Beraz, sortu zituen lau kanta batez ere. Eta lau kanta horiekin ibili izan, lehengo Andoainen ikastoraren alde eman zuen jaialdia, eta Aizarrako baserri gazteriak eskatuta Aizarrara joan zen, han ikusi nuen lehengoz euskaraz kantatzen. Astelehen goizean, maiatza 9, irratira, Loiolako herri irratira eraman nuen, eta lau kanta horiek grabatu nizkion.
testu guzti badute bere kontekstua, ez? Eta kontestu hartan, oraindikan kantugintza berria eta oso astapenean etzeon ia ezer. Ordurako ja Lourdes hasia zen, eta lehenbiziko kantak eta konzertu dexente eman zituen, ez toka mairun sartu baino lehen eta egin baino lehen. Poliki, emeki, xume hasieran, baina segituan hartu zuen indarra handia, gero gainera Jose Mari Iriondorekin ere lagundu zuen, lehenbiziko letra batzuk eta Jose Marik egin zizkion, eta horrek hartu zuen ja bestelako dimensio bat, segituan. Lau kanta horiek aurkeztu eta bata bestearen ondoren eman genituen, eta handik atzera sekulako eromena ez izan irratian, sekulako eromena, jendea deika norzan, bere helbidea nahi zutela, telefonoa nahi zutela, eta abar gero letrak eskatzen zituen jendeak. Londresen nengoela, batek azaldu zian. Badakizu, Euskal Herrian badagola neska bat kantatzen du euskeraz eta gitarra batekin, eta betu gauza bitxia, ez? Eta bai, eta ibiltzen da herri-zarri eta horrela, eta bueno, orduan Lourdes Iriondo omintzen, emakume hori. Bazirudien jendea zaizegoela, gure herria lokartuta, beldurtuta, izututa, gerra ondoren eta represion ondoren, baina zegoela zerbaiten leher egin behar zuen zerbaiten bezperan, ez? Eta batean kantagintza horrek zabaldu zuen gure herrian eta segituen izan zen, tximista bezala ere bai, ez? Eta orduan etorri ziren 5-6 urte horiek ez toka mairunak eta beste kantari batzunak. Euskal kantaren berpizkunde hortan Lourdesek meritu handia daukala eta responsabilidade handia. Bera hasi baitzen, bera eta Mikel Laboa hasi baitzen kantatzen euskeraz. Orduan hori zen gauza oso arrarua, eta gero beste batzuek gazetik joan ginen, eta denauk ginen bitxorraro batzuek, euskeraz egiten genolako. Baina, bueno, pizkanaka, jendia ohitura hartzen hasi zen, eta gure jaialdeitara gero eta jende gehiago hurbiltzen zen. Eta beno horrela gero etorri izan Ez Doka Mairuren sortzea etorri izan, eta gero Ez Doka Mairun kantatu ez ezik, kanpo harremanak ere denak berak eraman zituen. Hau da, herrietako jaialdiak nola antolatu, noiz antolatu, gero garai hartako, gaur egunean ez da horrelakori, garai hartako zentsura, eta hori dana berak egin zuen garai batean. Ariketa ezin zuela gehiago, eta Nekane Oiarbide taldera etorri zen arte. Jakin behar zen nun, nola, zer nolako holtza zeukaten, mikrofonoak nolakoak izango ziren, eta bat. Okerrena zen baimenak lortzea, eta hori izan Lourdes eta Xaberrek egiten zutena, eta, bueno, bai, hartu emana berarekin, pues normala. Ez que Lourdes oso normala zan, beste alde batetikan esan dute. Alde batetikan oso simpatika zan, baina bestetikan ere nahi zuenean bazuen bere karakterra eta bazekien nola adierazi zenbait gauza, ez? Hasieratikan oso erdigunean, eta nik uste gaina Ez Doka Mairuren historian bukaera arte nahiko erdigunean izan zela, ez? Ez bakarrik hori, gero holtzan, bera zen dudik eta gabe, izar nagusia. Ai, gaua, zer dezu, isiltasunean, triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa, bakardadean. Haizeak negar egiten du, itxasoa mutu gelditzen da zu etortzean. Ai, gaua, zer dezu, isiltasunean. Zuk oroitarazten nauzu, gu bizigera mundu hau ere
gorroto, gaiztakeri eta injustizi triste asko, bai badirala, ai gaua. Zer dezu, isiltasunean, baina gauez amets egiten dut, bihar goizez mundua hobea izango dala, gizonen gau beltzean bake, itxaropen tamaitasun berri bat piztuko dirala, gizonen gau beltzean bake, piztuko dala. Gauean isilean argiaren promesa, bihar goizean gauean isilean argiaren promesa, gizonen gau beltzean. Urtea joan zidan, bagabigaiga desein duzan, gero jaialdi asko eman zuten alakarrekein, Antxon Balberde, Benito, Xabier da Lourdes, baina Lourdes nekatuta zegoen, ahituta zegoen Lourdes. Eta lehen utzi zuen gaixotasuna, han azaldu zitzaion berriro. Bada bere esaldi bat, oso polita dana, Xabierre izaten dio, nik ezin de gehiago, zuek segi. Hoi da, Lourdesen azkeneko testamentua. Bere biziatik parte handi bat dedikatu zion aurren eziketari. Eziketa batez ere artistikoa. Eta horregatik sartu zen Urnietako ikastolan, eta han aldereño izan zen. Plastika ematen zuen ikastolan, 6-8 kurtsoko aurrei ematen ziren, goi mailakoei. Eta, bueno, artista bazan, edozein gauz papera zala, trapuzarra zirela, kartoia zela, edozein gauzekin antolatzen zituen panpina, txotxongiloak, eta margotzeko sekulako ahalmena zuen, eta oso dotore egiten zituen, eta horrekin, panpina horiek beraiekin, gero antzerkiak antolatzen zituen, eta gure umetxoentzako antzerkiak antolatzen zituen. Nik lehenengo oroitzapena segurazki izango zen, 14 urtekin horrelakon bat, naiz gogoratzen ondo, Buruntzazpian obran parte hartu nuen. Izugarria izan zen, izugarria zen eta 14-15 urtekin zure herrian aukera izatea beste herri batzutara juteko, antzerkia egitera, izugarria zen. Abesti pilo bat egiten zitula, olerkiak, liburiskak, eta ipuinak egin zituen, da gure umetxoak bere ipuinekin bazoratzen egoten ziren, bai. Txanda Gorritxo eta Otxo Benito eta ipuin horiek zeragarri dira, bai. Ez ginen konturatzen, beste herri batzutan umeak ere bazeudela, baina ez zegoen Lourdes bezalako pertsona bat. Euskal Herriko goiko zeruetan ibili, imagina harrigarri ona eman, eta azkenean Urnietako umeetara, eta bera oso gustora bizi izan zen hor. Gauzak ez ziren behar zuten bezalakoak, hizkuntzaldetik, kulturaldetik, justizialdetik, harreman sozialak, hemen eta mundu osoan. Horrekiko sentiberatasun eta kontzientzia handia zeukan. Ez zuen alarderik egiten, ez zuen exhibiziorik egiten. Arreokererik gabe batere modu paradigmatiko batean zeinen natural egiten zuen. Zintzo, natural, hori egin behar zuelako, eta berak egin behar zuen zerbait egin behar baldin bazuen, egiten zuen, eta ez zuen esplikaziorik aldarrikapenik eta deus egin behar. Eta aldiz, igotzen zenean oholtzara, transformatu iten zen. Eta orduan Lourdesen, etzen bakarrik indartsua eta elektrikoa esaten den bezala, ez da elektrikoa ez, gitarra xume batekin jotzen zuen, zen sinesgarri. Oso polita zen, oso maja, oso.
bazuen presentzia. Baina hortikan aparte, bera kantari hona zen, eta kantatzen zuen oso ongi. Eta gainera, bera kantatzeakoan jartzen zuen, hainbeste jartzen zuen barrendikan, barrengo ez dakizertzen, non batzutan ematen zuen transean zegoela. Eta hori izugarria zen. Ez dakizen bat disko egin zituen, baina lan asko egin zuen. Eta hor utzi du ondare bat. Ondare harrigarria da. Ondare oso dotorea da. Ederra, bikaina, oparoa. Nik uste bere obra guztia dela importantea eta, eskola mailan bintzat edo kultura mailan horrekin gelditzen garela eta gero obrak ere, antzerki obretan ere lan bikaina egin zuen. Momentu zailetan ere izan zan bera nahiko protagonista, orduan garaiak dira eta garai zaila ziren eta bera ausarta izan zan, ez? Sena zekan, nik uste artistaren sena zekala eta gure umetxoeri hori nahi izan duzie transmititu eta nik uste lortu zuela. Berpizkunde nazionalean ze importantzia dute artistak. Artistak egiten duten edo dugun lan horrek balio du nazioa eraikitzeko. Eta horregatik nik uste eman behar zaio daukan importantzia aurrarena eta kantarena eta danak bat ziren, baina euskal kulturaren zabalkundea zen bere motivazioarik importantiena. Zera, responsabilitatea hartu bere gain eta hasi zen lan batekin, lan publiko batekin. Eta hori importantia da. Eta guk eskertzen diogu asko. Nabil eta nabilelako nagoaineke ikusirikan denokain urrun gauzakain ilun begiakain lauso eskuak hain utzi nabil eta nabilelako nago hain ziki.
Buruntzazpian hasi da, sorlana, handik zabaldu, Lourdes Iriondoren ahotsa eta bere lana. Euskararen herri osora, zabaldu ere. Ekialdetik, buruntza barrendik, iritsi zaizkigu Lourdesen kantak, ipuinak eta antzeslanak. Handik ailegatu dira, atzoko eta gaurko bizitzaren oihartzunak. Bertso eta gitarra doinuen artean. Brisa fresko bat, hasieran. Trumoi artean gero. Haizeak ekarri dizkigu, isiltasuna eta gaua. Eta hala ere, gelditu eginda hemen, gure artean. Alaxe nahi eta maite zaitugulako Lourdes. Argazkietako txuribeltzean izoztuta baino, zure obra bizirik gure artean. Gaur hemen, bihotzetik egiten ari garena da horren adibidea. Antzokietan, ikastoletan, plazan erdian, eta baita plazetako iskintxokoetan ere. Antxe da biltza aurrak jolasean, irri eta algara batean. Naiz zaitugu haien irudimenean, gure herrietako bizitzan, irratian naiz artista hasi berrien kontzertuetan. Zu Lourdes, gitarra batekin bakarrik. Zu Lourdes, Xabierrekin kantari. Zu Lourdes, urnitako aurrekin jolasean. Nahi dezun bezala, baina zu. Alaxe metiezatugulako, argazkitako txuri beltzean izoztuta baino, zure obra bizirik, gure artean. Gipuzkoako urrezko domina honekin batera, gure omenaldia eta itortza da zuretzako. Lourdes Iriondo Mujika. Zatozte Maria Angeles eta Maria Jesus. Mesedez. Bueno, animatu. Hementxe daukezuten Noski, mikrofonoa. ja. Bueno, mila esker, Begira. Bueno, familia osoa, oso pozik gaude, eta eskerrak denoi. Da, zoragarria. Lourdes ere oso pozik izango da, seguro aietz, eta gu noski, gu oso pozik. Ez da? Bai. Orduan, familia hontan, oso ondo, eskalik. Eta zuri, bueno, gehiegi, eta denoi, etortzeatik, etorregatik. Eta orain, bai, gure lehengusua hitz egingo da. Jose Mari oso hitz egiten du, ez da asko daki. Horregatik, zuetzako zure txanda da. Bueno, asko omendaki inpernuko demoninuak, baina ez listoa daleko, zaharra daleko baizik. Bueno, lehenengo, nik laburre ingo dut, esateko asko esan ditugu hemen.
baina lehenengo eskerrak Aldun Nagusi Andreari, eta agurtu nahi zaituet Donostiako alkatea, Lurdesen hiloa Urnietako alkatea, beste agintariok, eta Urnietako nire lehengo zu maiteok, denoi agur. Bueno, gure etxean bazen, zuek, jakina, gazteak zeratenok ez dezute pentsatu ere egingo, baina 1975-6-7 pentsa dezakezue hala ere edo horrelako kantak irratian. Eta nik egia esan, nik suerte historikoa izan nuen, Lurdesekin bezala, Xabierrekin, Mikelekin, Benito Lertxundirekin, Julian Txolekuna, eta fitxa badauzkat, 58 grabazio egin dituen. Garai hartan, irratiko, eta gure hori izan ziren, guretzako arnazbideak. Bueno, baina horiek gauzak gehienak esan ditugu. Lehengo batean, antiguan, hitzaldi bat izan zen, eta norbaitek dudak zituen, eta noiz euskaldundu zen Lurdesen hizkuntza, noski gaztelera zen batetik, euskara ere bai gurasoen aldetik, baina kantatzeko eta hain zuzen Andoaingo ikastolako jaialdiak, Tolosakoak, Bilabonakoak, eta abar behartu zuten, da han bazan Urnietan apaiz bat, hori Lurdesen etxean, Iriondotarren etxean, ondo jan eta edaten egiten zelako, Joseba Zugasti, Urnietako apaiza, bazkaltzera joaten zen sarrita ark esan zion, baina ikastoren alde euskeraz kantatu behar duzu, eta lehenengo lau kantak ark euskeratu zizkion. Handik aurrera nik euskeratu nizkion beste batzuk eta letra batzuk egin ere bai, harik eta ni baino askoz ere poeta handiagoa etorri izan arte, Xabier Lete. Gogoan daukat eta ez daukat horren grabaziorik, 65ean, zean Pedro Mario Otainori Zizurkilean egin zitzaion omenaldian, edo urte berean, Asteasun, Pello Errota bersolari egin zitzaion omenaldian ere, kantatu zuen geuk Andragizonak eraman genuen, eta kantatu zituen berso batzuk, Urnietako Miren Azurmendi, emakume batek eginetako bertsoak, eta ez daude grabatuta bertso horiek. Bueno, dana dela, badaude grabazio asko dago, nik egun hauetan nire artxiboko zeak ondarrak eta begiratzen ibili naiz, eta zientoka kanta aurkitu dut, ez Lurdesena, baizik Mikel Laboarenak, Benito Lertxundirenak, Julian Txorenak, beste kantari askorenak, Joni Diabro Azpeitiarra, Unai Irukoa, hoietako asko. Ze gehienek gu behar genuen eta beak ere behar gintuzten, eta Lurdesek 80 arte kantatu zituen kanta guztiak, edo diskoratu zituen kanta guztiak, lehenengo Loiolan grabatu ziren. Guk erabili genituen aspertzeraino, eta gero diskoetara joan ziren. Eta nik eskertzen dut benetan, Antxon Balberde, ez dokameiru osoari egindako eman zizkidaten erreztasunagatik. Eta esan bezala, ibili naiz, egun hauetan nire artxibuari begira antze aurkituko, eta aurkitu ditut, esate bateako aritzek esaten zidan, baina Lurdesen berak kantatzen duen zerbait, esate bateako Errotazar maitea, Joan Mari Lekuonaren bertsoak dira, maitasun kanta bada, Joan Mari Lekuonarena, romanikaz estudiatzen ari zala egindakoa, musika Lurdesena da, eta Lurdese berak grabatu zuen lehenengo, Loiolan, bera bakarrik, gero etorri zan Xabierrekin egindako grabazioa. Baina hor, begira nabilela ikusi dut, 76ko martxoan ez dokamairu hasi zenean, eta gero batez ere bukatu zenean, hor baga ibigiaiga sentikaria, eta Jose Angel urte askoan gordeta egondako grabazioak eta azaldu dira, nik aprobetxatu nahi nuke errebindikazio bat egiteko. Hau da, baga bigaiga sentikaria, noiz ze hor Lurdesek asko eskuartzea handia izan zuen, noiz argitaratuko dan. Esate baterako, hor gehiago ere badira, Loiola eta Donostiako herriratiek antolatu genuen 24 orduak euskeraz, azkeneko jaialdia Belodromoan eman zen,
Jaialdi horren grabazio osoa dago, ikaragarri dokumentu ona da. Hor ere Lourdes eta Lupek kantatzen dute elkarrekin. Hori ere noizbaiten argitaratu beharko da. Edota Lourdes eta Lupek Trinidadeko plazan Donostian eman zuten jaialdia, grabazio polibo da hor ere. Eta ez dakit, eta beste bat, oso politoa da, Zazpiri bai, iparraldean egintzen da. Hortziran Lourdes eta Xavier, Benito, hortziran Pantxoa eta Peio, Pantxika, Erramuspe, eta jaialdi hori ere grabatuta dago. Eta grabatuta dago, dokumentu polit bat bezala grabatuta dago. Eta zer esan, Antxon, Azpeitian presentatu zenuten nola zanura, Gorteetako parodia. Gorteetako parodia. Hor, Felipe González eta Juan Guerra eta hoi denak euskeraz kantatzen. Parodia oso polita zen. Bueno, hoi denak hor daude, eta nik badakit, lehenago inork argitaratzen ez baditu, Koldo Mitxelenako artxibora eta Euskaltzaindiko artxibora joango dira. Hortik aurrerakoak zuen kontu. Eta gero, hemen aipatu dira, Maria Esunlandak eta Ederkia aipatu dituzte, eta gero antzerkia ikusi ditugu. Baina Lourdesek utzi zuen ondare bikaina da. Eta ni naiz orain berriro hasiko, lehen asko hitz egin duguta, ez naiz hasiko berriro, horiek aipatzen. Garai zail hartako Euskal Herrian hartu baino gehiago eman zuen Urnietako Torreako dama, emakume argia zan oso, ondo ezia, ausarta, nortasun handikoa, dotorea, gozoa, eta aldian behin baita garratza ere. Xavier behin baino gehiagotan egin beharko zuen ark esandakoa. Beraz, hilaren 27an beteko dira, 20 urte hiltzela, eta Aldun Nagusi Anderea, nik ez dakit gaur Lourdesek zer esango lukeen sari hau bere aizpen eskuetan ikusita. Seguro asko esango zukeen, nik ez dut kantatzen txaloekatik. Kantatzen dut, gustatzen zaidalako eta herriak ondo hartzen hauelako. Hala ere, inoiz ez da berandu, eta benetan, Iriondotarren izenean, eskerrik asko. Sortzaile, antzerkigile, idazle, abeslari, irakasle, emakume. Zenbat eta zenbat lan. Zenbat sentipen eta bizipen, emakume sortzaile artista bizitzan. Bidea ireki zigun Lourdes Iriondok, gaur egun bidea egin dezagun, eta gure ondoren datozenek ere bidea egin dezaten. Gipuzkoako diputatu nagusi Eider Mendozaren hitzekin itxiko dugu gaurkoa, eta jarraian ekitaldi honi agurra abestuko diogu nola ez. Diputatu nagusi zurea da hitza. Lourdes Iriondoren senitarteko eta adiskideak, herri ordezkariak, lagunak, arratsaldeon guztioi. Gipuzkoako urrezko domina Lourdes Iriondori eskaintzerakoan, elkartu gara oroitzapenak eta doinuak gurutzatzen diren puntuan. Elkargune zabal, baina intimo horretan, non batzen diren herri oso baten memoria eta gutako bakoitzaren bihotzera zuzenean iristen diren doinuak, kantuak eta hitzak. Tamalez, orain dela 20 urte utzi gintuen Lourdesek, 2 hamarkada luze dagoeneko, lurrean lurrago joan zitzaigunetik. Asko aldatu da mundua ordutik, eta aldatuko da are gehiago. Mudatu dira musikaz gozatzeko moduak, hedatu liburu elektronikoak, biderkatu edukiak partekatzeko bide digitalak.
Eta hala ere, garaiak asko aldatu arren, Lourdes Iriondoren lanek eta ipuinek, haren abestiek, irudiak eta ahotsak barru-barruan hunkitzen gaituzte. Mila esker, Alaia Martini, Borobil Teatroko ikasle gazteei, Ainara Ortegari, Angel Unzuri, Mikel Azpirozi eta Juana Nurrizari, Iriondoren espiritua eta humanitatea, haren sorkuntzen indarra, ona ekartzeagatik. Era berean, Mariasun Landari, hain argi laudatu duzulako Lourdes Iriondok landu zuen ahots eta bide propioa. Eskerrak eman nahi nizkizueke, urte hauetan guztietan Lourdesen memoria, arku utzitako kultur ondarea, zaintzeko eta edatzeko argitasuna izan duzuen guztioi, bere familiari eta noski Jose Mari Iriondori. Haren bizitzaren eta lanaren inguruko azterketa, obra eta lanak sustatu eta gauzatu dituzuen ikerlari, sortzaile eta kulturgile guztiei. 2025 bereziki emankorra izan da alor honetan eta eskertzekoa da. Gipuzkoako Foru Aldundiak lurraldeko aitortza nagusia Lourdes Iriondori eskainiz, ekarpena egin nahi du ahalegin partekatu honetan. Urrezko domina postumo honekin, bueltan jaso dezan, zor diogun guzti-guztia, denon eskertza eta gure omenaldia. Ziur asko gutako bakoitzak Lourdes Iriondo bat izango du buruan eta bihotzean, zer esanik ez, senide, lagun lankide edota kantukide zenutenok. Ekitaldi honek, sentipen horiek denak jaso nahiko lituzke, denak, gutako bakoitzarenak. Eta batez ere, errekonozitu nahiko luke, kantagintzan, euskararen transmisioan eta komunitate bizitzan, Lourdes Iriondok Gipuzkoari eta Euskal Herriari egindako ekarpen ausarta eta aitzindaria. Kantari, emakume, irakasle, idazle eta herritar konprometitu gisa herriari emandako guzti-guztia. Frankismoaren zapalkuntza eta askatasun faltaren basamortuan, kantari eta artista talde errepika ezin batek euskal kantagintza berritzeko indarra eta talentua eduki zuen. Nazioartean boladan zeunden estiloekin bat eginez. Eta horrekin batera, gizartea bera eraldatu zuen euskal kulturaren eta hizkuntzaren susperraldia eraginez. Herria eta hizkuntza ernarazi zituen. Mugimenduaren erreferente nagusietakoa izan zen Lourdes Iriondo. Gazte gara gazte eta ez gaude konforme. Ahots nabarmena eszenatokian, baina baita hemen esan den bezala, antolakuntza eta sustapen lanetan ere, dagoeneko ezaguna den moduan. Jose Mari Iriondok uin bilakatu zuen haren ahotsa. Irrati uinak bihurtu ziren olatu, eta ez dokamairuko kideen bagak bateginik, olatu haiek marea bilakatu ziren. Euskal Herri osoa, Atxurritik Ebrora, busti zuen itxaropenezko marea. Uinak olatu, olatuak marea. Lourdes Iriondo joan zitzaigunetik gaur arte, Gipuzkoako urrezko domina jaso dute, besteak beste, 1960ko hamarkadako ikastolatako andereñoek, Jakin taldeak, Elkarrek, Nestor Basterretxeak, Ramon Saizar Bitoriak, Benito Lertxundik eta Mikel Laboak. Kulturgile eta sortzaile belaunaldi oso baten ekarpen erabaki horra izan zen gure hizkuntzaren eta gure herriaren susperraldian. Gaur, hemen zaudete, marea horren eragile izandako hainbat lagun. Zuen denen lanik eta konpromisori gabe, ezin da ulertu gure kulturak eta hizkuntzak azken hamarkadetan izan duen biziberritzea. Badugu zuengandik zer ikasirik. Euskara erdigunean jartzea, talde lanean eta berrikuntzan ausardiaz ekitea, sortzaileek herri bizitzan behar duten plazari, prestigioari eta ordainari erreparatzea, mundu zabaleko abangoardia kulturalekin zubiak eraikitzea. Lourdes Iriondoren lanak eta bizitzak ezin hobeto ezurmamitzen ditu balio horiek guztiak.
Haren ahotsak eta irudiak plazaren erdian, emakumeak kantari, gitarra lagun, euskara hutsean egindako kantaldiek eta diskoek arrasto sakona utzi zuen hainbat belaunaldien iruditerian. Bakarka, Xabier Leterekin edota beste hainbat artista handirekin batera, Euskal Herritarren memorian txertatuta geratu diren abestiak sortu zituen, kontzientziak piztuz eta miresmena eraginez. Orduko gizartean hain erroturik zeuden oztopo eta estereotipo ez gaindi, bere burua eta gorputza fokuen argipean kokatzeko ausardia eta indarra eduki zuen, berdintasunaren ikuspegitik ere sekulako ekarpena eginez. Gerra aurreko hainbat emakume kulturgileren katebegi solteari jarraipena emanez, aberastu zuen euskal kulturaren kolore paleta, irudiz, doinuz, hitzez eta ekitez. Gizonen gau beltzean, bake, itxaropen eta maitasun berria aldarrikatu zituen, espiritualtasunaren sakonetan murgildu zen, garaiko injustiziak salatu zituen. Gure etxe bakarra berrera ikitzeko gogor lan egin zuen, plazaz plaza, hainbeste ibilita, eskuak hain zikin sentitu bazituen ere. Iraganaren eta orainaren arteko zubi, Lurdesekin batera, bidegile izan ziren eta zineten, emakumez bereziki oroitu nahiko nuke gaur. Estitxu Robles Arangiz, Pantxika Erramuzpe, Maite Iridin, Sara Soto edota Maite Aizkorreta, Mari Jose Fernandez eta Itziar Maritxalar batzuk aipatzearren. Moldeak apurtu zituzten eta horregatik gaur Lurdesi urrezko domina eskaintzearekin bat, emakumeek euskal kantagintzan eta oroar kulturgintzaren garapenean izandako garrantzia aitortzen eta aldarrikatzen dugu. Ez du namairu Lurdes. Zauden lekuan zaudela, pozik irudikatzen zaitut, zure ondoren etorritako musikari eta abeslarien arrakasta ikusita. Oparoa baita joan zinenetik, publikoaren aitortza eta maitasuna jaso duten emakumezko sortzaileen zerrenda. Dagoeneko 3 aldiz irabazi du Maialen Lujanbiok bertsolari txapelketa nagusia. Kritikaren eta publikoaren txaloak jasotzen ari da musikari gazte belaunaldi berri bat. Emakumezko idazle nabarmenen zerrenda are eta oparoagoa da. Oraindik asko daukagu egiteko, baina bagoaz aurrera. Tene Mujikak zioen, elearen osasuna gaztedian zegoela, iraungo badu gizaldi guztietan erabiliko duten gazteak behar dituela gure hizkuntzak. Zer esan, Lurdes Iriondok euskararen transmisioan egindako lan eskergaz. Alor honetan ere, bihotzeraino iristen diren doinuak, kantak, antzezlanak eta ipuinak dira Lurdes Iriondorenak. Hortaz jabetzeko, nahikoa da Mateo Txisturen kondairara itzultzea. Irabaziko dugu, hodei zurien eta beltzen arteko lasterketa aditzea, edo xagu txikiaren atrebimenduarekin gozatzea, libertatea hain da eder eta polit. Nabarmena da haren sormen koloretsua, bide berriak irekitzeko grina, formatu berriak frogatzeko gogoa. Azken batean, Lurdes Iriondoren ibilbideak gogorarazten digu zer nolako eragina izan dezaken kulturgintzak, sorkuntzak, norbanakon eta hiztun komunitate oso baten bizitzan eta bilakaeran. Zer nolako garrantzia duen kultur sortzailei lanerako eta sormenerako baldintza egokiak eskaintzea, merezi duen lekua edukitzea, euren lanekin piztu dezaten herritarron grina, gogo eta kritikoa eta aldi berean gozamena. Gaur egunera etorrita, atzeraldian jausteko arriskua maigainean dugularik, euskararen biziberritzean jauzia emateko tenorean gaude. Elkarlanean, ahalegin horretan lehentasunak markatu eta guztiok batera aurrera egiteko premia dugu. Hori da, olatu zolatu, marea berria eragiteko modu bakarra. Iriondoren lanari erreparatuz, lehentasun horien artean behar du euskaraz sortutako kulturak batetik. Bestetik,
Hizkuntzaren transmisioari arreta berezia eskaini beharrean gaude, bizi ditugun eraldatze sozial sakonen testu inguruan. Ezin dugu egiteko hori, eskolaren bizkar soilik utzi. Euskaratik elikatzen asmatu behar dugu belaunaldi gazteenen irudimena eta jakimina, dela aisialdean, dela edukietan, pantailetan eta kaleko bizitzan. Haur eta gazteei zuzendutako edukiak ez baitira bigarren mailako gaia. Pertsonen bihotzean betirako hiltzatzen diren sentipenak eragiten dituzte, eta beraz, lehen mailako erronka batez ari gara. Hizkuntzaren txinparta eta magia bizirik mantentzen asmatu behar dugulako guztiok. Horretan ere, euskararen bueltan komunitatea josten eredugarria izan zen Lurdes Iriondoren ekarpena. Urnietako ikastolako haurren sormena eta euskaltzaletasuna elikatzeaz gain, Elizako komunitatearen partaide eskuzabal urnietarren eguneroko bizipen eta jardueretan partaide izan zen. Ezaugarri zuen askatasun eta konpromiso horren lekukotza utzi zuen, beste hainbatekin batera, Imanol Lartzabali publikoki babesa adieraztean, zorionez gaindituak ditugun garai gatazkatsu haietan. Plaza eta estenatokietatik jetxi zen Lurdes bai, sekula ez ordea, haren inguruko euskaltzaletasuna, kultura, elkarlana, herriarekiko eta komunitatearekiko konpromisoa praktikatzetik. Eta hori jada, lezio zoragarria da. 2025 urte honetan, Gipuzkoa hitzaren idatzizko testigantza zaharrena gogoratu dugu. Harrotasunez aldarrikatu, Gipuzkoaron izena eta izana. Mendeluzez guztion artean garatzen eta lantzen joan garen balio sendoak. Gure lurraldea eta gure herria bera josten dutenak. Euskara da elkarri lotzen gaituen balio nagusietakoa, nagusia ez bada. Gure izanaren bihotzean dagoen ezaugarria. Lurdesen kantak abesten, haren ipuinak kontatzen edo antzezlanak plazaratzen ditugun bakoitzean, haren sormena berritzeko eta bizitzeko gogoa ematen dizkiogu euskerari. Lurdes, gu guztion ardura da, zer esanik ez herri erakunde ona, zure ahotsa, lana, ekarpena, bizirik mantentzea eta belaunaldi berriei helaraztea. Zure kide izan ziren guztien lanarekin batera. Ez zaitugu nahi bitrina batean, ez bakarrik argazkien zuri beltz ederrean. Nahi zaitugu etenik gabeko ibilian, etengabe berritzen den kultur sorkuntzaren iturrian. Hori izango da zure ondari bizia badabilen seinale, gure hizkuntza bera badabilen seinale. Errota zahar maitea, negar egiten dezu, alea xehetzen. Gu ere triste gaude Lurdes, zuta zoroitzean. Gauza bera gertatzen zaigu, Xabierrez eta dagoeneko utzi gaituztenez gogoratzean. Baina kantuz eta pozez gogoratuko zaitugu aurrerantzean ere, zinen emakume ausart eta aitzindariaren indarrez. Jose Mendiagaren bertso zaharretan bezala, zutaz oroit, abestuko dugu kantuz sortu ginela eta kantuz nahi dugula bizi. Oztopoak oztopo, euskaraz nahi dugula sortu eta euskaraz nahi dugula bizi. Etorkizunean ere, izan nahi dugula komunitate, izan nahi dugula herri eta guztiok batera lortuko dugula. Mila esker Lurdes, bihotz-bihotzez, eman zenigun guztiagatik eta aurrerantzean ere egindako lan guztiari esker jasotzen jarraituko dugun guztiagatik.
itxaso bidean barrena, gaur goizean joan zatzakit, itxaso bidean barrena, ene begi beltzek negarzotin, urrundu baita maite dudana, ene begi beltzak negarzotin, urrundu baita maite dudana. Zu goibel bat zaude, nere bihotza gau zurekin, aramakizut zer egingo duten nere begiak, maite dudana gaur urrun baitu. Zalentzat goxo da bizitza, ta zuk itxasoa zendun maite. Amets zalentzat goxo da bizitza, ta zuk itxasoa zendun maite. Zure gogoan badira izarrak, ta zure Espainiak bozez abes. Zure gogoan badira izarrak, ta zure Espainiak bozez abes. Nere Espainiak ez dute irribarrik, nere bihotzak ez du pozik. Zure txori abeslariak joantzan, ta gogoan negarrez daukanik. Eskerrik asko. Bueno, joan aurretikan hemen arrainontzia besotan hartuta, esango zuen. Esango izuet, zertako dan. Martxain aurretik, nik ere eskerrak, oso eskertua sentitzen naiz, ez dakit zein nire eman, hainbeste esker sentitzen barrenian, baina lehenik eta behin musikariei emango izkiet, nirekin oso lagun onak ditut eta oso guztua dituga musika prestatzen, gaurko ekitaldiako. Nire ezkerretik hasita behan aparra, Iruñarra baino Donostian bizi da, aspaldiko 40 urte hauetan, bera da Angel Unzu. Atzekaldi hortan hauren aparra, hau Berrio zartarra da, lagun mina dut, Juan Maurriza. Eta Bertaxiotik, Donostiatik, Mikel Azpiroz. Eskerrik asko. Eta nire honi Buruntza Azpitik, nire bai, Hernanitik, Ainara Ortega naiz ni. Datorren kantu honekin eskerrak emanez bukatuko deu, eta ni bestiak ere asko unkitzen haute, baino azkeneko honek bereziki jota zatu hau txikituten hau, eta laguntza pixkat eskatuko nizueke. Belaxe kontuatuko zate kanta da, baino hasiera nahiko berezia prestatu dion, akaso begik itxi ezkeo, tankera hartuko joztue. Ez da musika sartuko, baino itxi begik, ia.
Itxasar maitea, uraren ertzean, uraren ertzean da, basati beltzean, negar egiten dezu, alea txetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean, negar egiten dezu, alea xetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Zotin sekua dagi errotarriak, itzalitako izardirdirak dira neretzat zure begiak, izarreder bat dago orgoiko lepuan, errota zarra berriz errekazokuan, bere biziko pena badaukat barruan, ezin gintezke bizi elkarren onduan, bere biziko pena badaukat barruan, ezin gintezke bizi elkarren onduan.